Zabitxu maitia, hemen doaz egunak, aurrera bata bestearen atzetik. Bizitza osorako astuko ez dugun, aste arte arratsalde ilun horretatik. Benetan, joan zarela onartzeko eta sinisteko denbora gutxi pasada. Eta aldi berean, zu gure artean ez zaudela jakin dugunetik, horren luze egin zaigun denbora bera. Zer da denbora asko eta zer da denbora gutxi. Beraientzako, 20 urteko kondena gutxi da, eta 40 minututako bisita nahikoa. Zure dointasunak eta izaerak erakutsi digu, 10 urte luze izan da ere, azkar pasa direlaren irudipena izan dezakegula. Eta 40 minutu horren gutxi direla dakigun arren, munduko pertsona izoriontsuena sentia arazten gintuzun lokutorio irun horietan. Errestasun handia zenuen 40 minututan beste asko kordu batzuetan lortuko ez luketen. Sentipenak eta izketaldiak lortzeko. Ke duro, Zabitxu. Estamos jodidos. Estamos tristes. Se nos hace difícil pensar y más todavía tener la certeza de que no te vamos a poder volver a ver. No te vamos a poder volver a abrazar, ni tan siquiera te vamos a poder oír. Qué duro, Zabitxu, estamos jodidos, estamos tristes. Pero te digo una cosa, estamos muy unidos, estamos fuertes. Y sobre todo, estamos con ganas de seguir lo que tú y otros muchos y muchas empezasteis. Como siempre decías tú, tienes una familia unida. Antes de tu detención lo éramos. Pero esa puta cárcel ha conseguido que nos unamos más. Y de eso siempre podrás estar orgulloso. La verdad que eso ya lo sabías. De hecho, creo que hasta fardabas de eso. Lo que me da mucha más pena es que no hayas podido ver cómo de unido está este pueblo con tu familia. ¡Qué pasada! Seguro que podías imaginártelo, pero te hubieras quedado muy corto. No tengo palabras para explicar y agradecer todo el cariño y el apoyo que hemos recibido en estos días de todos vosotros y vosotras. Hau da, zuk amesten zenuen eta desio zenuen Euskal Herria, Zabitxu. Hau da, zuk borrokatzen zenuen Euskal Herria, Zabi. Ba ez da metxa, realitatea da. Jakin ezazu zure borrokak eta indarrak ez direla saririk gabe geratuko, zina egite dizut. Ibai Beobide, Dani, Txema, Goierri, Kotano, Manez, Oskar, Unai, Iñaki, Jon, Txemari, Gorri, eta Aitor, animo, familia osoaren partez, Puerto Irura. Animo zuek, mesedez, eutxi. Ausokoak ere, Olga, Ibai, Etxeberria, Josune, Esparza. Eta nola ez, aurken. Zueltako ere, bale? Animo, maite zaituztegu. Eta zerek esanik ez, akabanatuta zaudeten guztientzako. Eta ezina astu, herri honetako zenide eta lagun guztioi. Animo bihotzez, ez etxi. Espetxea gogorra da, uste duguna baino gogorragoa. Gure antxok, ia 10 urte osasuntxu eta zoriontxu bizi izan ditu. Sinistu ezazue, 10 urte oso osorik. Baina ez espetxeak aukera... Barkatu. Bai. Baina ez espetxeak aukerak ematen dituelako. Gure barruko senide eta lagunen indartak emena itzela delako baizik. Espetxe aldia krudela da, poliki-poliki bere lana egiten doa, eta gure kasuan, antxoren osasunean, poliki-poliki aurreko astean estanda egin arte. Espetxe politikak gure antxo eraman du. Hau da espetxea, isolamendua da, dispertsoa da, inguru arrotz batetan murgilduta egotea da, 20 ordu ziega puta batetan sartuta egotea da. Ez dugu olakorik nahi. Hala ere, min guztiakin ere, ozen esan nahi dugu. Ez dugu amorrurik, maitasuna daukagu. Soberan gainera, gure herriarekiko maitasuna, gure senide eta lagunekiko maitasuna. Zurekiko maitasuna, antxo!
betirako izki, maite zaitugu.